Saregileak ere beti egon dira itsasoari lotuta. Ea zer kontatzen diguten. Ana Rosa, Mari Carmen, eta zergatik dauka alako gatza, alako piperra, alako bizitasuna Bermeok hizkerak? Bueno, beti izan da, kostaldeko berbainkeri, aregaz gauzetxugaz, geuke salitri edakuna. Aha. Esatileza berbainkuretsu con sabor amaro, zango txutezaten duna. Salerugaz, Zu gainera, Mari Carmen, euskara, hemen ikasi dazu. Bai, zaritan. Aha. Eta ze urtekin hasi zinen? Nik hasi nahi biharrien 15 urtegaz. Da nik amataitxe diez gaieguek, da nik etxien beti itxan dauen. Amataitxe bizen artien gaiegu itxan dauen. Da gehuaz erderaz. Da gero, una tornaieniko euskeraz ikasi dutez. Hemen erabiltzen dituzu hitz bereziak eta horrentzun daukandik kalean asko dabilenari nola esaten diozue hor? Kalinpan. Kalinpan. Kalinpan, esaten da. Zuek ere ibiltzen zarete, kalinpan? Ni ibil nahi kalinpan. Askotan ibil nahi kalinpan. Eta horrela, bestelako izik? Arrainen buruz, hemen esaten dazko, bokar txikiz de paño enemigo gehiz daudakoz. Asko di horiek, Bai, bokarta totaldako enemigo askota. Bai, da gero personie hablane apurbete estaniko, hablane papardu, esaten txu, papardu nantzeko azarata, ez da ize, bai. Eta papardua zer da, txarra? Papardo, palometa da. Bai, baina persona papardoa bali bada. Apurbete lento, igual, personie lento edo, beste bat, trabezeko paela, bai, trabezeko personie, estaniko, okertzu daniko, persona okerra. Trabezeko paela zen ez begiratu, Persona okerra daniko. Eta besterik? Txosopeteku, gauzean dibetan nien. Eta erabiltzen da hori? Bai, hemen bai. Zimarroien antxeko morroi edazara. Da, persona handi betaniko. Handia. Bai, handize eta zabala eta persona zimarroie arraina handize data. Asoziazio bat ere induzu, zuen artean? Lehengoku ondarru, enpakadorak. Gero izauien, zareginek, geta izakuek, eta horrez junzin ondarra bize, horizo, getarize, ondarru. Da gero, intzun geu bermiotarrak, 3. asoziazioa. Da, jundi pasadan urtien, Belgikara, euroke 3 jundie banan, eta han apurtxu betia, invisiblez ezatzen dien garizela, daia orain ez zetuten bagaitzu zen, porque, claro, 14 urterik hauz gudano biharrien, hau bebai, dani bebai, da urte asko die, porque lepoko minek eta eskutako minek eta okitzen dunin ezatzen dozkuien enfermedad komun. Enfermedad komun ezalik etzin dauen personina, bai eguretaiko biharretako jena, bai portuen eskatiek eta bai guzareginek, apurtxu bepa ezetuteko ze bihar dan eta emotidako eskuiela hauri izatilez. Kanpotik etorritako jendeare ari da lanean itsasontzietan eta hemen zuen artean kanpoko emakumerik etorri da lanera? Niozu hemen zaritan? Zaritan ez. Bai, fabriketan bai. Fabriketara bai. Fabriketan bai. Senegal herri arrantzalea da, eta urteak dira gure itsasontzietan arrantzale senegaldarrak dabiltzala. Faustino eta Igoz, atxasemeak zarete, eta zuen arrantzalea. Bai. Zu urte batzuk egin gauzen itxun arrantzan, Faustino? Ez da gitxe, 50 edo, ez da gitxe. Amaidutik eta 59. Bai, batzuk. Eta orain dela 40 bat urte, ze hizkuntza erabiltzen zen Lekitioko itsasontzietan? Danak eguneko eskuela. Eguneko? Porretan bai, hemen Lekitxon bai. On arrasterutan, ondarrun da ontzen arrasteruak, on gallego asko igual. Lehenengo torzian galleguak. Gero andaluzak, marrokizak, portuguesak, eta bai erdera da eskuela. Eta hemendik kanpo ateratzerakoan eta? Hemendik ateratzeko maldamo gura. Espak izu, ze frantzisa mazan erdizeinak inberba bat ero beste ese. Eta zuek, Igotz, orain zer nolako aldaketa somatu zuen? Generalian txalupetan erdei asko sartu da. Egongo di txalupak euskara utzi ibiltzen dizenak euren artian, baina nik askotan sartu dizela Senegaletik etorri niko jentia, Peruanuak eta Indonesioak eta horrek erderaz ikasten da lehenengo hizkuntzia, horrekin erderaz etxen da. Eta horrek etxen da erderi sartzen da bedanian. Gu adibidez euskeria gehiena eta gu Senegaleko bi, eurakin erdera etxen da, da euren artian etxen da euren hizkuntzia,
Begu bestio lekitxarra gara danok. Eta hor, entzun izan dugu batzuetan bai hemen Lekition eta Ondarroan eta kanpotik etorritako askok eta askok ikasi dutela euskara batez ere itsasontzietan. Hori horrela da edo? Bate hongo da, baina nik izautze bat, baina ez topetaten asko izango da nik, kaso bakarrak. Eta hizkuntza kontua ez ari garela, hemen badituzu berba berezi batzuk eta, ez, Faustino? Hauze, lehizan duna zanga ero. Bueno, baina horretik irazportuko, higiri irabize mutil Zanga zer koskorrak. da? Zanga buruz bera saltatzen danean. Zanga edo zapart. Eta ze alde dago, batetik bestera? Zanga eta zapart? Zapart hainka berutz. Gure sasun, Ni betzaten eban bila bardintzako dizela, baina da salto etxiuretara. Baina, bueno, berezitasuna hon txika zio neupe. Claro, zelan jartzen zarien buruz bera. Bale. Hainkaz bera. Igotz, eta euskararen inguruko anekdotarik edo horlako historia bereziren bat baduzu? Hombre, anedotia, egongo dira anedota, baina, bueno, anedotistan gauza bat, amurru emoten abena. Bai? Baiz, bueno, esango zut, guke patroien artian berbatxeko orduan, daukazu etxozu berba, Santoñako bateaz, erderaz, normala, baina nik etxeot Ondarrabiko bateaz bebai, da bizo gara euskaldunak, baina jo eri daukau erderaz etxeko. Ni pentsate dut apurtxu bat egoeri etxen gaitxuz, erradiziotik ez da ondo entzute, ez da zutan iontxe berbatxi moruan, ez da? Piskat distorsionaten da. Betiro zanatik. Eta ajetreua, arrantzakoan orduan, txalupat artian, da orduan horrek igual ez da eskusi, ez da, baina ni pentsate dut horrek piskat tiratu gaituzela, ze erderia, oitxugo gauz edo, ez da ipa. Nire etxian da kuadrilan da gauzek euskera, nire bizi euskera, baina errezo sartzei jate edo. Da orduan bizok, eta gero hizkuntzina, berak Ondarra bitxar eta nik elekitxar, espadu bitxen apurtxua bizok. Lotuko gineateke. Bai, eleke, da haimiko da leginea. Etxen da batzuk egin jabe hori, Eleke. Bizok apurtxu bat ipinizkero, eleke, eta haimiko da,